Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko guzti aldun beti erekoa. Iguzu pazko misterioa bere betetasunean bizi dezagula. Eta bataioaren bidez berriturik benetako kristau bizitza izanez zeruko zorionak lor ditzagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik. Hurrengo larun batean, ia herri osoa elkartu zen jaunaren hitza entzuteko. Jendetza hura ikusirik, judutarrek bekaitzez bete ziren eta irainez egiten zieten kontra Paulok esaten zuenari. Orduan, Paulok eta Bernabek ausarti esan zuten. Zuei adierazi behar genizuen lehenengo jainkoaren hitza, baina hitza baztertu eta zuen buruak betiko bizirako gaitzat ez dituzuen ezkero, gentilengana joko dugu. Jaunak hauxe agindu digu eta herrialdeen argitzat ezarri zaitut, salbamena lurraren bazterreraino eraman dezazun. Hau entzutea, gentilak poztu egin ziren eta jaunaren hitza goresten zuten, eta betiko bizirako zirenek sinistu egin zuten. Jaunaren hitza zabaltzen ari zen herrialde guzti haietan, baina judutarrek Andrea haundiki jainkozale batzuk eta herriko jauntxoak berotu zituzten, eta Pablo eta Bernaberen kontra erasoaldia sortu zuten eta haien lurraldetik bota zituzten. Paulo eta Bernabe protesta moduan haien oinetako hautsa haien aurka astindu eta Ikoniora joan ziren. Ikasleak berriz pozez eta Espiritu Santuaz beterik gelditu ziren. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jango oikoaren egalenpean, zerpakea, zerpakea, indar guztiak dituenaren, itzalean, itzalean, jaunari diot nire geriza zure baitan. Bioz guztia nago jaunaren eskuetan. Jango oikoaren egalenpean, zerpakea, zerpakea, indar guztiak dituenaren, itzalean, itzalean. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikasleei, ni benetan ezagutuko baninduzue, nire aita ere ezagutuko zenukete. Dagoeneko ezagutzen duzue, eta ikusi ere ikusi duzue. Orduan Felipek esan zion, jauna, erakus ezaiguzu aita, eta nahikoa dugu. Jesusek erantzun, hainbeste denbora zuekin Felipe, eta ez nauzu ezagutzen. Ni ikusten hauenak aita ere ikusten du. Nola diozu, erakutsi ezaiguzu aita. Ez alduzu sinisten, ni aitarengan nagoela, eta aitanigan. Nik esaten dizuedana, ez dizuet nere kabuz esaten. Nigan bizi den aita, da bere egintzak
burutzen ari naizena. Sinistu egidazue, ni aitarengan nago, eta aita nigan besterik ezpada ere, sinistu egintzengatik. Benetan diozuet, nigan sinisten duenak, nik egiten ditudan egintzak burutuko ditu berak ere, eta handiagoak ere bai. Ni aitarengana noata. Nire izenean eskatu dezazuen guztia emango dizuet. Aitaren aintza semearengan azaldu dadin. Nire izenean zeo zer eskatzen baduzue, emango dizuet nik. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusek, evangelioan behin baino gehiagotan aipatu izan digu, eskatzeko, jangoikoari eskatzeko bildurrik ez dezagula izan. Eta oso modu ezberdinetan aipatu izan digu Jesusek. Behin, halako konparazioa edo halako pasadizoa kontatu nahi izan zuen. Hain zuzen ere lagun bat gabez etxean lo dago, eta beste bat aiatzen zaio ate joka. Eta barrutik esaten dio utzi pakean, besteak ogia behar duela, zerbait behar duela, joka eta besteak utzi pakean, utzi lasai, etorri bihar, oain lona baino, insistentziagatik azkeneako jeiki eta ura ematen dio, Jesusek dio, ez akaso favorea egiteagatik, baizik eta gainetik kentzeagatik. Zuek ere, aitari eskatzen diozuena, nola ez dizue emango ba. Jesusek horregatik askotan esaten digu, eskatu eta emango zaizue. Gaurko evangelioan entzun dugu, nire izenean zeo zer eskatzen baduzue, emango dizuet nik. Gauz hitz argi eta garbiak ditugu, ez eukitzeko bildurrik eskatzeko jangoikoari. Jangoikoari modu ezberdinetan errezatu dezakegu. Errezatu dezakegu eskerrak emanez. Errezatu dezakegu jangoikoa adoratuz, bere aintza aitortuz. Errezatu dezakegu baita ere barkazioa eskatuz, jangoikoari guk egindako injustizien edo akatsen edo pekatuen barkazioa eskatuz. Eta errezatu dezakegu baita ere jangoikoari laguntza, favoreak, indarra eskatuz. Horregatik, ez dugu sekulan bildurrik eduki behar jangoikoari eskatzeko. Santo Tomasek zioen, lortu ahal izateko benetan jangoikoari eskatzen dioguna, aurreneko gauza eskatu behar dizkiogu gauza onak, gauza komenigarriak. Ez bakarrik ikuspegi material batetik, baita ere ikuspegi espiritual batetik. Batzutan pentsatu dezakegu zerbait komeni zaigula gehiago eta akaso beste zeo zer komeni zaigu, beste modu batera baino, edozein kasutan guk eskatu behar dugu. Eta ongi dago eskatzea. Eta jangoikoak begionez eta esan genezake atseginez entzuten ditu gure eskariak. Baina lehenengo gauza eskatu behar ditugu gauza onak, gauza mesedegarriak. Eta beti ondasun espiritualak materialen gainetik jarrita, baina materialak ere eskatzea ongi dago. Oso ongi dago osasuna eskatzea, oso ongi dago gure ingurukoen alde eskatzea, oso ongi dago prosperidadea eskatzea, ongi dago. Baina beti ondasun espiritualak, hau da, karidadea, itxaropena, fedea, horiek beti gainetik jarriz. Bigarren gauza eskatu behar dugu, Santo Tomasek dio, humiltasunez. Ez dezakegu eskatu jangoikoari exigituz bezala. Ez dezakegu inolaz ere gure burua modu hortan jarri. Jangoikoak nahi eta nahi ez eman behar baligu bezala. Humiltasunez eskatu behar diogu jangoikoari. Hirugarrenik eskatu behar diogu jangoikoari konfiantzaz. Hau da, konfiantza handi bat izan da. Jakinik, bera ahal guztiduna dela. Berak maite gaituela. Eta baita ere berak guk baino hobeki dakiela zer mesede egiten digun edo zer komeni zaigun. Konfiantza handiz eskatu behar diogu jangoikoari. Eta azkenekoa, laugarren ezaugarria izango litzateke, jangoikoari eskatzea konstantziaz, nekatu gabe. Hau da, ez behin eskatu eta ez badegu lortu, akabo ez, konstantziaz.
Jesusek jarritako ejemplu hortan bezala, ez da Jaungoikoa nazkatuko dela eta bakean emango digula, ez baino konstantzia gure otoitzean horrek adierazten baitu baita ere konfiantza eta humiltasuna konstantziak. Horregatik, lau ezaugarri horiekin edo lau modu horietan burutzen balin badegu gure otoitza, Santo Tomasek dio, Jaungoikoak entzungo duela eta Jaungoikoak emango digula benetan komeni zaiguna, benetan behar deguna. Eta gure eskariak egingo ditugu, egunero bezala eskatuko dugu pandemia garai honetan oso bereziki gaizkien pasatzen ari diren pertsonen alde eta herrialdeen alde. Kontutan izan da oso bereziki herrialde pobreenak. Osasun sistema eskasa daukatenak, behar diren baliabideak ere ez dituztenak, izugarrizko pobrezia daukatenak, osasun sistema unibertsalik ez daukatenak, horiek denak oso kontutan izango ditugu, eta eskatuz, bai guretzako eta bai mundu osoarentzako halako kontzientzia, solidaridade kontzientzia hori eman dezaigula Jainkoak. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko mezetan, bereziki gogoan izango ditugu, Mertxe Beristain, bere heriotzaren lehenengo urteurrenean, baita ere Mari González Iraola, bere heriotzaren 13. urteurrenean, eta haiekin batera ere gogoan izango ditugu Miguel Elordi eta Maialen Larrañaga jaunak bere baitan hartu, eta handik denek gure alde egin dezaten. Hartu aita zerukoa, Jainko ta jaun betikoa, onartu gure eskaintza, ogia eta ardoa. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan, Jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Santu egin itzazu jauna doai hauek eta onartu sakrifizio espiritual hau. Eta gu guztiok zuretzako sakrifizio bilakatu gaitzala. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerrak Jaungoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, Jaungoiko alguztidun beti ereko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da, zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guziekin guk ere zure ospe eta aintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien Jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, osanna zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, hogeita hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik,
hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, hileta piztu, zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esanada apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen, jaunaren pakea, beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna, errukizak izkigu. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna, errukizak izkigu. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna, emaiguzu pakea. Hona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nere etxean sartzeko, baina esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza. Egin dezagun otoitz.
Arren eskatzen dizugu, Jauna, misterio santuak Eukaristia honetan, hartu dugun honetan, zure semearen oroigarri hau ospatzeak maitasunean aurrera egitea egin dezala gugan. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bedeinka zaitzatela jainko guzti aldunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen, zoazte Jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Zeru lurren erregina, Aleluia, Aleluia. Piztu zaigu Jesus Jauna, Aleluia, zure gandik sortu dena, Aleluia, ilobitik zutitu da, Aleluia. Zeru lurren erregina, Aleluia, Aleluia. Piztu zaigu Jesus Jauna, Aleluia.